Aupa, laixiar zale, zelan gabiz, sarzen gazte, arratsaldeon Andrasen gizon. Hemen gato, zizor eta tropikala berriz be aste hontan aurkezteko asmoz. Azteko eta behin, eguraldiaren errepasuen gogu, astie zelan juendan, astie, epel samar juenda, azkenengo astietako tonika bardine jarraituz, ego aizi aukin jogu zarriten eta gauzen sasoireko temperatura epela. Atzo zaparradatzu bota oskuzen, baina gaur barriro ego aizi fin dabil, temperatura gora eta holan jarraituko dago asteburuen bebai. Bizer gaur baino temperatura are epelau eukingo gu, aizi fin ibiliko da, baina landabe temperaturak epele hongo dienez ez da ularrei molestauko. Bizer terraseorako egun apropos aukingo gu gaztiek, hasike bizi ibili goizien, ero eberdioztien leku behartzeko, ze sardinak latan moduen igongo gara seguramente. Badakizue metro terdi, maskarigi, eskue garbi eta horre gauza guztizio, badespadan. Eta gero domekan zepasoko da, domeka goiza eleganti aukingu, kirolerako aproposa zapatu gabetan zelan etxien egon biun aproposa aukingu, baina eberdizen aiziek iparmende balderen godau sakar, eta temperaturak kolpien bajatuko die bastante ganera, eusia erruzen godau batez bekabaz, eta hoize, pizkate negutuen godau, negutu zozer zatiarren. Azkenengo egunekaz konparaute, hoize, fresku hau eta eurize eta hau da bestie. Da, aztelenien pizkate por los mismos derroteros jarraituko gu. Ez dakizue, goizien eurize, sarri, temperatura freskuek eta aizie fin samar. Mendipuntak zuri ikusi edo ez hortxe biliko da, mille eta berron metrotik gora, iguel aukingu edur pizkat. Da, gero hortik aurrera ego aizie barriro mandatari aukingu, Holan, azkenengo astiotako toniki jarraitute, ego aizie aukingu. Eta gero, komenta gure neuke, gaur goizien fijaunaz da holako fenomeno bitxize, kuriosu, ez dakit fijauzarien, zeruen badauela holako gandu modoku ez da belainue, baina holan ez da garbi bez, eta uste dut, oker espanabil eta oker banabil baten batek zuzenduko oste, baina azkenengo egunotako temperatura pelan ondorioz, inguruetako pinudizen polena dala. Polena iziek altzau eta holako atmosferie pizkat zikindu eskule emoten dago. Alandabe tranquilo egon, domeka eberdiozteko eurizekin danak garbituko dieta, ze bastante botateko itxuri deko. Eta gero, komentetako bebai, atzo amarrak bueltan badakizue, ez badakizue hemen komentauku, nasak oindala zazpilebete Perseverance izeneko olako zunda bota bene zerure, eta atzo amarrak bueltan Marten lur hartua ben, hango pizkate ingurue aztertzeko asmotan. Klima, lurre, geologia, geografia, iaurik badaben ez, eta holako beste gauza batzuk ikertzeko asmotan. Holakoetan sarri pentsetan dut, optimisti eisek eskaren pentsetan dugunien uniberso guztiko bizidun inteligentienak iesakio garela. Nik pentsabor nunun aukingun legu baino guri mile buelta emoten oskun bizidunen bat eta vigiletan dekuzela eta kriston barri botan da bizla gure konture. Batzutan hori pentsetan dut. Esete garen optimisti eisek pentsetan dugunien gu gariela zerenak eta unibertsua hundizi da eta hor nunun besten bat egongo da, begire, seguramente. Baina, eskara flipetan hasiko, eskara paranoietan hasiko eta beste bari hoize. Perseverance hor dekule bueltaka ez, ja lur hartu dabela, inguruek polenagaz erdi izikin dekuzela eta domeka berdik aurrera, eurizia torrela, asik zapatu aprobetxau. Eta beste bari, gaztiek, eta esen gaztiek, zoriontzuek izen, eta eurre botiak! Ai!